9 urte daramatza furgo baratzak herriz herri produktuak eskaintzen, batez ere aholkularitza zerbitzu ibiltaria ematen dute. Gurekin da Kimu bateko furgo baratzaren arduraduna, Aitziber Otegi. Aitziber, azalduko diguzu ongi zer den furgo baratza? Bueno, furgo baratza da bereziki, baratzez baratze ibiltzen da aholkularitza zerbitzu bat, furgoneta bat, baratzaz dudak edo aholkuak berdituztenei laguntzeko. Eta nondik nora zabiltze uneotan? Bueno, Gipuzko osoan zehar ibiltzen geha, Irundik hasi eta Bergararaino, nazional batean asko ibiltzen gara, herri askotan, eta, leku desberdinak ikusten. Batez ere aholkularitza zerbitzua eskaintzen duzu, ez da? Zeren aholkuak edo, ze aholku? Bueno, pentsatu, gu juten gara, Gipuzko zehar dauden baratze parke desberdinetan, eta baratze parke horietan normalean baratzaz ezer edo gutxi dakiten jendea egoten da. Orduan, normalean aholkuak oso oinarrizkoak izaten dira askotan, beste batzuetan garatuagoak edo ze gaitz daukaten jakiteko, edo ze produktu erabili, edo inkluso ze landatu daitekeen garai hontan. Eta garai hontan, ze landatu daiteke, ze aholku ematen ari zara garai hontan? Bueno, han bereziki landatzen ditugu porru, kazelga, borraja, eta udarako garaia pasa zaigu, tomateak eta piperrak eta atzean utzi ditugu, hor daude, baina landatu, orain beste negurako prestatzen. Tomatea izango da produktu bizarra, ez da, jende askorentzat, ez da? Bai. Beti urtero tomatearen inguruko tailerra ere egiten dugu, ze beti horrekin, bereziki Kantauri isurialdeko baratzetan, arazo asko edukitzen ditugu tomatekin, eta, oso delikatuak direnez, asko zaindu behar dira. Eta urtengo urte ona izan da, tomatearentzat edo nola zer esango zenuke? Ez, lehengo urtea bai. Tomatea ondo azten da, ezetasun gutxi dagoen garaian. Eta lehengo urtea ezetasun gutxiko urtea izan zen eta oso ondo atera zen. Baina urten jende asko larri bili da. Tomateak atera edo ez dudetan, berria jarri, rekuperatuko diren dudetan. Baina, horixe daukagu da. Jendeak badu gogoa, sumatzen duzu ezuek zuen furgo baratzen jendeak baratzaz ikasteko gogoa baduela? Bai. Urtetik urtera gehiago, gainera, azkenean, pixkanaka, jendea gerturatu nahi du naturara, askotan galdu dugu kontaktu hori naturarekin, baratzekin, eta pixkanaka modu hortan, beraiek edo beraien seme alabei kontaktu hori berreskuratzen laguntzen biltzen dira jendea. Eta pentsatzen dugu oso praktikoa izango dela momentu hori, ez da? Egingo duzu, ez da? Aholkuak eman eta bertan egin. Bai. Batzuetan, joaten garanean baratze parkera, norbaitik duda baldin badauka bere baratzaren inguruan, bere baratzera gerturatzen gara, eta batzuetan izan daiteke, ez dakitela zer jarri laukitxo batean, eta pixkata aholkotzen diozu, zer jarri daiteken, edo gaitz bat baldin badaukate, ikustera joaten zara, edo orain tomateekin bezala, ikusten badezu tomateak gaitza dutela, ia merezi duen berria jartzea, edo ez, edo... Baratze parke bat esan duzu, baina zer da zehazki baratze parke bat? Baratze parke bat da, herri diferentetan dauden baratze sailak, zati banakotan banatuta egoten dira, eta zu herri hortakoa bazara, udalean izena ematen duzu, eta tokatzen bazaizu, zuretzako edukiko duzu, normalean, 30 metro karratu inguruko zatitxo bat, zure barazkia ekoizteko. Eta esan daiteke behar badazken urteotan, ugaritu egin direla baratze parkeak, ohitura hori sortzen ari dela? Bai. Guk 9 urte da makizkigu furgo baratzarekin, hasieran 5 bat baratze parke edo ziren, eta orain 21 bat baratze parketara joaten gara. Orduan, urtetik urtera jendea gehiago animatzen da, eta baita ere pandemiak ere nik uste dut lagundu dula pixka bat jendea hori faltan bota zera edo naturarekin kontaktu hori. Zuek aholkuak ematen dituzu, baina pentsatzen dugu jaso ere egingo dituzuela, ez da? Ze jendea ere gerturatuko da badakiena edo
aholkuak ematera? Bai, azkenean baratzan beti ikasten da, eta, bueno, gero baratzan baita ere, bakoitzak bere egiteko modua du, orduan, bueno, zuk bati esaten diozu zure egiteko modua, eta besteak esaten dizu berak duena, orduan, bueno, beti ikasten da. Eta zuri nondi atorkizu lurrarekiko konexioa hau edo afizio hau? Bueno, behar bada ni txikitan nire bizilagunaren baratzan ibiltzen itzen jolasean, animaliekin, da barazkiak eta edukitzen zituzten, da behar bada hortik etorri zait edo. Eta ze jende hurbiltzen da zuen gana? Bueno, normalean, pentsatzen dugu beti baratzan jubilatuak eta ibiliko direla, baina ez da ala, jubilatuak ere ibiltzen dira, baina gehien bat, gazte-gazteak behar bada ez horren beste, baina 30 urtetik, 35 urtetik aurrera, denetarik ibiltzen da, bai gaztixoagoak, bai umeekin daudenak, bai helduagoak, baina denetarik egoten da, Eta hori da polita, ez da adin desberdinak etortzea, eta umeek ere asko gozatuko dute, askorentzat gauza berriak direlako hauek, ez da? Bai, ikusten dituzu gainera ume asko, bizitxu egiten dutenak, eta gustatzen zaiena beraiek erostea, beraiek aukeratzea zein barazki nahi duten, eta oso polita izaten da, baita atzerriko jendea ere bai, baratza desberdinak ikusten dituzu, eta horren arabera, Gero, badago jendea, esate baterako balkoietan eta ere baratzak jartzen dituena, ez da? Edo zein txokok balio du baratza jartzeko? Bai, iaia zein txokok. Lehio batek ere balioko alkoliguke letxuga jartzeko edo azelga bat. Gauza da, noski, eta txoko txikiagoa, barazki txikiagoa jarriko duzu, baina posible bada. Bai, eta ze satisfakzioa ematen duen norberak landutakoa gero platerean jateak, eta? Bai, noski, eta, deneti dago, baina bereziki adibidez tomateak bezalako barazkiekin, jendeak izugarri disfrutatzen du, zaporea dendan erosten dugunarekin alderatuta oso desberdina eta oso gozoa delako. Baratzeaz ez errez dakien bat zerotik hasi daiteke? Bai, gehienetan, hasten diren gehienak zerotik hasten dira. Normalean hasieran kurtso bat ematen diegu, oinarrizkoa, eta normalean lehenengo urtean baratzak oso politiak egoten dira. Pentsatzen dugu igual lehenengo urtean oso aldrebesak egongo direla, edo gutxi produzituko duela, baina askotan igual aldrebes eta guzti izaten da. Ja, agian hasieran pentsatzen dugu, dena txukun egon behar dela, eta gero konturatzen gara, jorran gutxiago ibilitara ateratzen dela, ez da? Bai, jorran nahiko txo egin behar da, uste baino gehiago, ze normalean jendeak pentsatzen du gehien egin behar dela, ura botatzea izaten dela, eta horre aritzen gara esaten ez jorran egin behar da, bestela barazkiak hor txiki gelditzen dira eta ez dira ondo azten. Garbi dago, zuk aholkularitza zerbitzua ematen duzula, irakatsi egiten duzula, baina iristen zarenean leku batera, zer dago furgoneta barruan? Zer dago zure furgonetan? Bueno, furgonetan ematen ditugu barazki eta hazi ekologikoak, produktu ekologikoak ere bai, erosi nahi dituen arentzat. Orduan, nahi dunak erosi, bertan aukera hori izaten du baita ere. Horregatik joaten gara furgoneta hartuta. Furgonetan, herri-zerri, jendea zuen zai batzutan sumatzen duzu edo deitzen dizute, noiz atozte? Bai. Normalean, baratze parke bakoitzera bidaltzen dugu urteko egutegia, eta horrekin jakiten dute gutxi gora bera noiz joaten garen, baina ez dakienak edo, galdetzen digute batzutan, noiz joango garen leku batera edo bestera. Zerbitzua gainera zabalik izaten da, ez da herri batean bada edo zein herritako baratze zainak etorri daitezke bertara. Kimu bat du izena? Zer dela esango zenuke kimu bat? Bueno, kimu bat lore zaintza enpresa bat gara. Guk lorategiak egiten ditugu, bai diseinutik hasi eta mantenura. Denda bat ere badugu Azpeitian. Eta, aurrentzako natur jolasak ere egiten ditugu. Orduan, pixka bat naturarekin lotutako, baratzake bere bai noski, naturarekin lotutako hainbat gauza egiten ditugu. Zuen web horrian sartuta pentsatzut ikusiko dugula herri-zerri nun zabiltzaten gaur esate baterako? Bai, gaur errenterian ibiliko gara, gaur lankide izango da, baina gaur errenterian, bihar Hernanin, eta egunero leku desberdin batean.